batzuk hartzen dituzte olako lizentzia txiki batzuk, eta ni sekretu txiki bat kontatu nahi dizuet. Txiki-txikitatik, nire gogoetak edo, bertso bidez edo bertxotan idazten ditun, eta gaur barkatzen maiazue, eta barka bezate behintzat bertsolari eta bertsozaleek bertso pare bat idatzia dauzkat, eta ez baldin ma dituzte araoak betetzen, hoixe, barkamena, ikasten jungo geha hemen ere. Euskal Herriko lur maite hontan jaio nintzan, herrian, herrigintzako hainbat arlotan ibili naiz aspaldian, furgonetakin gora eta bera laguntza eskeni nahian, erraldoi eta buru handikin, herrian ta atzerrian. Zizurkiliten jarraitu nahi det nere fazeta berrian. Ikuspegi ezkertiarrez jarraitu dezan herriak, EH Bilduk dauzkan eretzat beharrezko sagarriak. Talde lan eta parte hartzian gure indarrak jarriak, herrigintzan lan egiteko dauzkaun aukera berriak. Alkate gaitzat buru aurkezteko arrazoi zoragarriak.